Arratsaldeon, eta hasteko eskerrak eman etorri zareten guztioi. Mende laurdena igaro da jadanik Ordiziako gazteek gaur gaztetxea bezala ezagutzen dugun hau sortu zutenetik. 80ko hamarkada hartan, euskal gizartea benetan kolpatu zuen. Horien artean gazteria batez ere. Bazterketa soziala, langabezia eta droga zen instituzioetatik eskaintzen zieten bakarra. Baina Ordiziako gazteek, Alemaniako gazteen eredua jarraituz, aisialdia antolatu eta zesumatik ateratzeko okupatzeari ekin zioten, espazio libre eta autogestionatuak sortzeko asmoz. Gaztetxen sorreraren lehenengo pausoak izango ziren. Ordiziako gazteek kalean biltzen ziren, eta medikuetxea hustu zenean, beraien tokia zela argi ikusten zuten, eta horrela adierazi zioten udalari. Gazteak indartsu zeudela ikusita, ez zitzaion beste erremediorik gelditu. Hasierako garai hortan, rock radikal basko mugimendua paraleloki sortu eta joan zen. Anti-filosofiaren barruan gizarte honek ezer eskaintzen ez ziela oihukatzen zuten behin eta berriro. Heroina oso zabaldua zen gazteen artean, eta ia belaunaldi bat galtzera eraman zuen. Drogei aurre egin behar izan zioten gaztetxetik, eta honek pare bat aldiz zuen matera eraman zien bertatik bota zitzaienei. Baina oztopoak oztopo, gaztetxeak herri honetako gazteak aurrera egiten jakin dute. Ordutik, gizartea asko aldatu da, gazteak aldatu egin dira. Baina bidean, 25 urteko bidean, beste oztopo batzuk gainditzeko gai izan da Ordiziako gaztedia. Izan ere, telebistaren eraginez sortutako gizarte eredu konformista eta inmobilista astindu, eta gazteak martxan jartzen jakindu Ordiziako gaztetxeak gaur egun arte. Urte osoa daramagu gaztetxearen 25 urteak ospatzen. Hilero egitarau beteak antolatu ditugu, era askotako ekintzekin. Kontzertuak, hitzaldiak, tailerrak, esperientzia oso aberasgarria izan dela uste dugu. Izan ere, autogestioan oinarritutako proiektu honetan 11 gauza egiteko gai garela ikusi dugu. Eta jendearen erauntzena bikaina izan denez, aurrera jarraitzeko indarra dugu. Eta urteurrenaren ospakizuna tontorrera iristeko, da urriaren 22ko jaialdia. 22ko plan bikaina antolatu dugu. Bai Ordiziarrentzat, bai kanpotik etorriko direnentzat. Goizetik hasi eta ordu txikietar arte festan murgilduko da herri osoa. 25 urteko historiak merezi duelako, Ordiziako gazte asanbladak jaialdi erraldoia antolatu du. Jaiari hasiera emateko, aurrezkoa dantzatuko diogu gaztetxeari. Eta hortik abiatuta, poteoa hasiko da zanpantzarekin, trikitilariekin, erraldoiekin eta albokariekin. Gero, bazkaria egongo da kanpoko frontoian. Eta hortik aurrera, kontzertuak eta parranda hasiko dira. Aurrek, porrotxen bihurrikeriak, marrubizko musuak eta entzierroaz gozatu ahal izango dute plaza nagusian arratsaldean. Eta motxila 21 aldeak kontzertu emango du ondoren. 6etan, delikatu zen, Obrin Pas taldeko kide den Xavier Sarriak Historias del Paraíso liburua aurkeztuko du. Hori amaituta, frontoiak hartuko du kontzertuen lekukoa eta bertan, Laket, Ordiziako gaztetxearen 25 urteurreneko abestia egin duena, Revolutionary Brothers, Bizardunak, Obrin Past eta Gurretakitxo taldeen kontzertuak egongo dira. Jaiak sortzen dituen arazoengatik bizilagunek duten pazientzia eskertu behar dugu. Baita egon daitezken eragozpenagatik barkamena eta ulermena eskatu ere. Jakin badakigulako soinuak eta festa mugimenduak eragozpenak sort ditzazkela. Hori horrela, herritar guztiei, ordiziar zein kanpotarrei, jaian parte hartzeko eta gozatzeko deia egiten diegu. 25 urteak denoi esker izan direlako. Denon artean lortu dugulako gaztetxeak aurrera egitea eta 25 urte betetzea. Denok ospatu behar dugun jaia dela pentsatzen dugu, beraz, animatu eta torri Ordiziera urriaren 22an. Amaitu aurretik, ezin dugu ahaztu hala ere, Ordiziako gaztetxean ospakizunak badira nagusi, beste kasu batzuetan injustizia handia gertatzen ari direla. Ordiziako gazte asanbladak elkartasuna adierazi nahi die Kukutzako jendeari eta Bilboko Errekalde auzoko bizilagunei. Kukutza 3 gaztetxearen eraispena dela eta. Bilboko udalaren jarrera salatzen dugu, eredugarria izan den proiektu bizi, iriki eta integratzailea suntsitu duelako. Bizitza sozial eta kulturalean, Kukutzak ekarpen handia egin du, autogestioaren bitartez, 100 gazte eta helduren borondatezko lanaren bidez. Instituzioek sustatutako ez gain,
ekimen herritarrak eta pribatuak osatzen duten kultura esparru zabala, instituzioek zaindu egin beharko lituzkete kukutzarena bezalako proiektuak, ez suntsitu. Arazorik sortuz gero, elkarrizketaren bidez bideratu behar dira, eta zeresanik ez, inposaketarik eta violentziari gabe. Bilbok kukutza behar du, eta laster kukutza lau abian egotea espero dugu. 25 urte daramatzagu bidea egiten, baina bidea hasi besterik ez da egin. Eskerrik asko, eta ondo pasa urriaren 22an.